Eta hain bai, ja, pres gauz, ba, bideo jokueri buruz aritzeko, eta Jokoteknian zazpigarren edizioari hasikeri emoteko. Gaurko biltzarreko lehen izlarize Unai Arrugata da, lehen hezkuntzako irakasle da Unai, baina ez hori bakarrik, bideo jokasali izatiez gain, kontsumo iturak aztertxari ekin dotxo, ba, bideo jokoa mugatzeko eta erabiltzeko aholkuek eskainita. Horretarako bideokak.info webgunien bidez bueno, lortu dugu hori dana, azta. Bere unibertsitate ikasketan gradua amaierako lan moduen, internetegaz, sare sozialekaz eta bideojokukaz lotutako proiektu edau. Txikizenetan erabien artien, baita helduagoen kasuan ere, ba, sekulako arrakasta lortu da benain bat titulori buruzko informazioa bildu du berton. Eta honeri buruzko datuek partekatuko deuz gugaz, eta gero hortaz aparte, ba, bideojokuek modu osasuntxu baten gozatzeko argibidiek be eskainiko dozkuz. Sake unai, torri lasai da bertan ebilko gara. Aurkezpen handitzeko. Usutez e-bost segatzi dela besterik bai. Bai, simplemente. Bale. Bueno, egunon guztioi, lehenik eta behin Landerrak esan duen bezala eskerrak eman nahi diet ba, hau posible egin duten pertsona guztiei, Azkue Fundazioari, gamerontziko guztiei eta zuei guztioi hemen egoteagatik. Landerrak esan duen bezala nire izena Unai Arrugaeta Amadoz da, Bilboko Lasaieko lehen hezkuntzako irakaslea naiz eta ikasturte honetatik ere bertako IKT koordinatzailea naiz. Ba, nik nire webgunea bideojokak.info azalduko dut, nola jaio zen eta zertan datzan. Nik jarri bidonan lehenoa, osa proposadela da, zertan jolasten dira nire seme-alabak. Hasiera batean, ni 2021 urtean graduatu nintzen, baina proiektu hau 2021 urtean hasi zen, ja ikasturte hasieran gralarekin hasi nintzenean, ba, kuriositatea neukan jakiteko ba, lehen hezkuntzako ikasleak zertan aritzen ziren internetera sartzen zirenean. Batzutan pentsatzen nuen ba, sare sozialen ingurutik joaten zirela, bideokon ingurutik, zalantza hori neukan. Beraz nire nahiko bideoko zalea izan nahi zenez, gaur egun ba, nire lanak ba, gutxiago, denbora gutxiago usten dit, baina txikitan pio bat jolastu nuenez, ba, bertan sartu nintzen. Eta hainbat artikulu irakurrita gero, ikerketak egin eta gero, ba, ikusi nuen nire hasierako hipotesiak ba, nire sare sozialetara bideratzen zuena ezela zogokia. Eta ikusi nuen, ba, lehen hezkuntzako ikasleak, lehen kontaktua, interneten lehenengo kontaktua, bideokoen bidez ematen zutela. Beraz, aztertzen hasi nintzen, irakasle batzuekin, guraso batzuekin hitz egiten, eta ikusi nuen, ba, haien ezagutza maila bideojokoen inguruan ez zela oso handia. Beraz, interesgarri iruditu zitzaidan, ba, proiektuarekin jarraitzeko eta mailerako produktu bezala, bideojokoak.info webgunea sortzea. Bertan, hor jartzen duen bezala, ba, lehen hezkuntzako ikasleak, zein bideokotan aritzen diren ikusteko, hainbat segurtasun aholku eta bideojokoak nola mugatzeko aholkuak ere emateko, eta ba, PEGI kalifikazio sistema azaltzeko. Hainbat gurasoekin hitz egin da gero ikusi nuelako ez zekitela zer ziren jokoaren atzeko partean agertzen ziren ikono eta deskriptore horiek. Beraz, webgunean sartuko gara eta pizkanaka ba, nolakoa den azaltuko dizuet. Lehenik eta behin, ba, eskerrak eman nahi dizkiot ere Euskal Herriko Unibertsitateari eta bertan lan egiten duten weblearner ikerketa taldeko kideei, ba, haiei esker, ezin izango zelako posible hau garatzea, ba, urte horretan zehar, nire atzan egon zirelako ere laguntza eskaintzen, ikastola batzukiko kontaktua maten eta eskerrak eman nahi diet haiei. Ba, bertan sartzen bagara, ikustiko dugun lehenengo gauza, izango dira, zeintzuk diren, hemengo mailan aurren artean, lehen hezkuntzako aurren artean, gehien jolasten dire bideojokoak. Osa, ez daude ordenatuta, baina sei horiek dira gehien jolasten direnak. Brawl Stars, Fortnite, Among Us, egia da honek ba, pandemia garaian eta boom asko izan zuela, eta gaur egun ba, txigitu egin dela.
Gero FC egunero eguneratzen dena, hori pinut ba, gaur egun dagoena FC 25, lehenago FIFA moduan ezagutzen genuena, eta gero Roblox eta Minecraft. Sartuko gara adibidez Brawl Starren. Eta guztia daukat itxura berdina. Lehenik eta behin, ba, zein adinetara bideratuta dagoen azaltzen dut. Uste dut begi kalifikazioak daukan horrek, ikon horrek oso argi usten digula. 7 urte baino gehiago dituzten ikaslentzat bideratuta dagoela. Eta gero, ba, bi lerro txikitan, helburua zein den azaltzen dut. Pasaterako, Brawl Starsen helburua, ba, geroz eta kopa gehiago lortzea da, garaik urte ezberdinez osatutako ranking batean igotzeko. Eta horrez gain, ba, jokalariak modu desberdinetan aritzen dira, normalean 3-3 partidetan. Gero, bere jaisten bagara, ba, nik sortutako jokoa barrutik ikusteko bideo laburtzu bat ikusi dut. Hainbat gurasorekin hitz egiten egon nintzean ere, esan zidatelako haiek informazio zehatza eskatzen zutela. Beraz, hainbat bideo artikulu irakurtzean, oso luzeak zirenean, ba, nekea ematen zidatela, ba, hori guztiarekin irakurtzea. Beraz, interesgarria iruditu zitzaidan, ba, minutu bateko bideo bat ikustea. Beraz, zuekin partekatuko dut Brawl Starsaren. Brawl Stars, lehen eskuntzako ikasleriak gogoko daukan minutuko baten izena da. Jokasaren helburua, erretako bagaiago lortzea da, nahi kurdez berdin dizutatutako rankin batean igotzeko. Horretarako, ikasleriak jolasteko mundu ezberdinetan aritzen dira, normalean, 3-3 onlain partidetan. Jokasanek, Brawler izeneko pertsonaia dauz, erretako bagaiago lortu gara, ikasleek pertsonaia hori desblokeatuko dituzte. Jolasanek, PEGI 7 balorazia dauka, biolentzia txikiko jolasa, aplikazio baten bidez, smartphone eta tablet batean jolastu dezaket. Online jokagarritasun daukan arren, ez dago beste jokalariekin kontaktuan jartzeko arrisku, baina alare, jolasa, hau mugatzeko aukera eskaintzen. Brawl Stars, etengarako garapenean dagoen bideokoa da. Eta bideoko jolastu, ikasleek, gero eta gauza gehiago aurkituko dituzte bertan. Ba, bideo laburagoen helburua, ba, 54 segundo hobetan, bi helburu nagusi dauzkalde batetik informazioa baliatzea, guraso eta irakaslei, eta beste alde batetik, ba, bideojokoa barrutik nolakoa den erakustea iruditziki txiki batzuekin. Gero bean, beste hainbat deskriptore dauzkagu, kasu honetan niretzat garrantzitsuak direnak eta kontuen hartzekoak, badira, biolentzia estenak dauzkala, jolasonek, gero nahiz eta PEGI 7 balorazioa izan, ba, kreditu txartela eta erosketak egiteko aukera dagoela, eta gero, ba, online jolasteko eta beste pertsona batzuekin kontaktuan jartzeko aukerare ematen duela. Batez ere, bi hauek dira niretzat alarma gorria edo bertan ikuspuntua jarri behar dituguna. Bazdodalako zentzu handirik ikusten, PEGI 7 balorazioa daukan, suposten da 7 urte bitarteko aurrei bideratagoen jolas batean, ba, kreditu txartela emateko aukera eskintzea. Eta gero, online jokagarritasuna uste dut ere, gaur egungo gizartean oso interesgarria dela, baina kontu handiz ibili behar garela dauden txatekin edo beste pertsona batzuekin kontaktuan jartzen direnean. Ba, gero webunerekin jarraituz, ba, jolasaren trailer ofiziala ikusi dezakegu, ba, beste modu batean nola salduta dagoen ikusi alizateko, eta gero, desplegable hau ikusten badugu, ba, bideojokoaren inguruko informazio gehigarria agertuko zaigu. Alde batetik, ba, zein dispositibotan jolasten den, ba, Brawl Stars, smartphone eta tablet batean jolasteko aukera ematen digu, aplikazio baten bidez, gero, ea, online jokagarritasun daukan, kasu honetan, ba, bai, guztiek daukate hori. Eta gero, ba, niretzat garrantzitsua diren ohar batzu, kasu honetan, bideokonekin, ba, jolasaten gabeko garapenean dagoela, eta beti egongo direla mapa eta pertsonai berriak ateratzen, beraz horrek aurrei jolasten jarraitzeko aukera emango die. Gero aurrek ere esan dudan bezala beste pertsona batzuekin txateatu dezaketela, eta beste pertsona horiek adineko jokalariak izan aldira edo Argentinan dagoen 40 urteko pertsona bat, hori ez dugu inoiz jakingo. Gero, nik gomendatzen dudala, esan dudan bezala, ba, kreditu txartela emateko aukera dagoenez, ba, interesgarria dela pentsatzen dut, ba, erosketak egiteko aukera hori, ba, desaktibatzea, gero arazorik
Ez egoteko. Eta gero, ba, beti bezala, ba, gehiegi jolasteak bideojokoarekiko mendekotasuna sor dezakela, batez ere haur txikiengan. Eta ba, hau da nire bideojokoen aldetik, nire webguneak eskaintzen duena, ba, berdina egiten du Fortnite, Among Us, FIFA, Roblox edo Minecraftekin, ba, beste adibide moduan, ba, duela gutxi atera den jolas berriaren, bueno, jolas berri hau, 1900 pikutik altera zen, baina egunero, osea, urtero berritzen dute. Duela ustut bi urte izan zela, ba, izena aldatu ziot dela, lehen FIFA deitzen zen, orain FC deitzen da, eta honen bideoare plazaratuko dizuet. FIFAren helburua futbol partida virtual bat jolastea da, onbordein sartzen duen taldea irabazle ateratzen den. Jolasteko modu asko daude bertan, batzuk interneterako konexioa eskatzen dute, baina beste batzuk ez. Hala ere, online aritzean beste pertsona batekin jolastu daiteke inolako interakziorik gabe. Begiru balagazia daukan bideojokoenek edozein dispositibotan jolasteko aukera ematen die ikasleei. Hau da, smartphone, tablet, ordenagailu eta kontsola batean jolastu dezakete. Gainera, futbol denborari bakoitzean jolasgailu bat ateratzen dutenez, ikasleek jolasa eguneratuta izateko aukera daukan. Bai, Brawl Starsekin egin dudan bezala, ba, kasu honetan 42 segundutan, ba, saiatu naz laburtzen zertan datzan jolasa eta bizkatxo bat ikustea nolakoa den barrutimo. Kasu honetan, bideo hau 2021 garren urtean grabatu nuen ez, bertan agertzen diren irudiak urte horretakoak dira, baina urtero, oza, aldaketa gutxi egiten dituzte. Gero ere, trailer ofiziala dago, informazio gehigarria, eta ba, bideojoko guztien azpian, lau bat altxikitzu hauek daude, alde batetik ba, kalifikazio sistema, hau da, adinaren inguruko informazioa, eta beste batetik zeintzu diren jolasen edukiak. Hemen laburki esaltzen ditut niretzat garrantzitsuenak direnak, baina gurasoek eta irakasleek zeintzuk diren ulertzeko, ba, hemen pegi zertan datzan, eta daude bueno, pegi okeia jazta existitzen, baina bueno, jolaz batzuk daukaten ez, ba, interesgarri dut zainan hor jartzea, eta zertan datzan bakoitza, ez dela bakarrik zazpi bat ikusten badugu ez du esan nahi zazpi urtetik gorakoak dela, honen atzetik ba, zan nahi du ba, urtsikenak beldurtu ditzaketen estena edo soinuekin egindako jolasaren edukiak kategoria horretan sartuta daudela, indarkeria modu leunak daudela, ez errealista, baina indarkeria dela beraz. Zertan jakiteko zergaitik kalifikatu dituzten horiek, ba, hemen informazio hori plazaratzen dute. Hemen goian ere pegi desplegablea duek daude, etiketekin egon gara eta deskriptuaren barruan ba, berdina. Ikonoen iruditzu bat jartzen dut, nolakoa den bere izena, zertan datzan, eta zer esan nahi du ba, ikono hori jolasaren atzeko partean ikustea. Eta gero, ba, bideojokoen azpian adibidez Fortniteen sartuko naiz, baina guztietan agertzen da, bideojokoen azpian gero hainbat segurtasuna aholku eta bideojokoak nola mugatzeko aukera ematen dut, ba, adibidez hemen ba, gurasoen kontrola ikusteko bideo bat, aplikazioak blokeatzeko bideo bat, ba, denbora nola mugatu, kontsola kontrolatu, ba, gurasoek ikusteko ere modu labur batean ba, zer egin dezaketen haien aurren bideojokoa mugatzeko. Ni beti bideojokoak.info webunerekin .info aukeratu nuen, ba, uste duelako interesgarria dela informazio ematea gurasoei, eta haiek erabakitzea, ba, gero zer egiten duten, nik informazio objektiboa ematen diet, eta haiek gero ba, erabakitzen, haien erabakiak hartukotu behituzte. Eta gero zeintzuk dira, nik ematen ditu da, segurtasun, aholkua. Ba, adibidez, seme alabei edo ikaslei azaldu behar diogula, behar dutela datu pertsonalik eman behar. Askok haien izena bizena eta jaio urte aipintzen dute ba, usuario izen bezala. Bagian adibidez hori egin beharrean, ba nik adibidez uni 11 jarri dezaket, uni ba unair laburpena delako eta 11 ba nire goko zenbaki ba delako. Eta ba gero ez dutela beste jokalari batekin geratu behar, norbaitek iraintzen baditu ba blokeatzeko aukera daudela eta horren inguruko ba beste hainbat aholku. Eta gero nik beti esaten dut hemen kontaktu bat dagoela, ba gurasoren bat, irakaslearen bat, zalantzaren bat izatekotan, ba, nirekin kontaktuan jartzeko aukera daukala, eta ni beti egongo naizela ba, laguntzeko edo zalantzaren bat argitzeko moduan. Nire Twitter kontuaren bidez jarri aldira kontaktuan, Unai Arrugaeta edo bideojokoinfo izanarekin,
edo unaiarrugaeta@gmail.com nire gmail kontuarekin. Eta hori da webguneak eskaintzen duena. Beraz, aurkezpenera bueltatuko gara. Vale. Beraz, non jolasten dira galdera plazaratzen dizuet, ze gurasoentzat eta adibide moduan nire Nintendo DS-a ekarri dut, ba, guraso pilok non jolasten diren galdetzen didanean, ba, horrelako kontsola bat etortzen zaie burura. Edo PSP bat, edo Nintendo 64, eta ba, jolasak nolakoak diren esatea, ba, hemen ekarri ditut, ba, gogoko ditu ban Pokemon Esmeralda eta Pokemon Berde Hoja jolasak, horrelako kartutxoak etortzen zaizkie buruan. Baina gaur egungo realitateak esaten digu, ba daudela Xbox, Nintendo Switch, PlayStation bezalako kontsolak, bideojokoak ere ordenagailu PC batean jolasteko aukera dagoela, eta lehen hezkuntzako aurrek ere normalean haien mugikorretan, geroz eta lehenago ematen didete mugikorretan, aplikazio desberdinen bidez jolasten dutela. Beraz, ja, amaitzeko, azaldu nahi dizuet adibidetxo bat. Hemen daukagun hau, Nerea da. Eta Nereak 18 urte bete ditu gaur. Beraz, haien gurasoek opari bat egin diote. Auto bat. Baina ez da auto arrunta. Ferrari bat oparitu diote. Ferrari bat jarri dut, badire bat jarri jartxarren. Auto superon bat. Baina ez diote inolako formakuntzarik eman. Ez diote karneta ordaindu. Ez dira berarekin, Nerearekin zeri hitz egitera. Ba, zer gertatuko zaio Nereari kotxe hartzen duenean? Ba, aurrera joan. Eta talka egingo duela. Ez duelako aurretik inolako informaziori jaso. Bera, kotxean sartu da, eta ez dak inola erabiltzen den. Beraz, bideokoekin eta internetekin berdina pasatzen da. Nere izan beharrean, aitor jartzen badugu, 18 urte betea beharrean, 9 urte betetzen baditu, eta auto bat oparitu beharrean, kontsolaren bat, ordenagailu bat, mugikorren bat oparitzen badiogu, eta ez badiogu inolako formakuntzarik, inolako informaziorik ematen, azkenean aurrek ere talka egingo dute. Beraz, batzuetan errua txikiei botatzen diogu, eta hemendik ere barkamena eskatu nahi die txiki hoiei, batzuetan errua helduona delako. Oso erraza delako aur txiki bati, lau urterekin jatetxe batera joten garenean ez molestatzeko mugikorra ematea eta bideojoko edo YouTuben sartzea. Hori oso erreza da. Baina uste dut irakasle moduan, guraso moduan eta gizarte moduan erantzunkizun handia daukagula, eta ez duela balio aur bati zeozer ematea inolako formakuntzari gabe. Eta heldu moduan ere formakuntza hori jaso behar dugu, informatuta egon behar gara, bestela txikiek talka egingo dutelako eta gure txikiak etorkizuneko gizarteko partaideak izango dira. Beraz, gizarte moduan aurraien nahi baldin badugu denau daukagu erantzukizun hori. Da, hori izan da guztia. Mil esker. Zerrik asko, txaldi zeraitzik, oso interesantzik zen da. Eta oin galderantzako tarti hasiko dugu, ez dakitz publikotik baten batek galderen ema bota gure baben, proposamenen bat, aritze diko hamen. Baina nik galdera nahiko dute jakin, bide jokoak historikoki lotu izan dira, edo gurasoen kezka horikoa izan da beti, ba, aipatu zuen ez, adikzioa sortu izan betela, edo beste gauzatzuk. Baina azken urteetan, igual pixa fokuan indarritu da aldatu dela gehiago, online jokatzeak ekarri ez zitzazken arriskoak izan duzun bezala, agian zure aurra pentsatu izakela beste ugune bat egin zeiten ari dela, baina agian eldu bat egin ari dela itzeiten. Gaur egun gurasoek, zubirakarle bezala, kezka hori jasotzen dituzunean, gehiago daude lotuta adikzioan parteakin, historiko bizan denakin, edo gehiago online.
Ba, uste dut aldaketa dagoela, oza, zuk esan duzun bezala, nitxikitan nintzenean beti adikziora jotzen zuten, baina pizkanaka hasi dira ikusten, ba, online jokagarritasun horrek batzutan informatutaz badaude arazoak ekartzen dituela. Beraz, pizkanaka uste dut tendentzia hori zabaldu dela horretara. Eta zuk esaten duzun moduan niretzat alarma hor jarri behar dugu, ba, grooming kasu horik ez egoteko. Ba, norbaitek ez badaki, grooming da da heldu bat, beste pertsona bat, aur txiki bat dela zaten duenean, eta beste pertsona txiki batekin kontaktuan jartzen denean. Beraz, hori da niretzat gaur egun dagoen arazorik garrantzitsuena, esan dudan bezala, bideojoko gehienak online jokagarritasuna daukatelako, eta batzuetan online jokagarritasun hori txat baten bidez kontaktuan emateko aukera ematen digu, baina beste batzutan kasko edo mikrofono batzuk izan da, ba, beste pertsonarekin hitz egiten kontaktua jarri gaitezke. Beraz, nik uste dut tendentzia hori pizkanaka aldatzen doala, eta gu gizarte moduan, ba, lagundu behar dugula horren inguruko informazioa ematen. Mi esker galderagatik. Bai, nik uste igual horren aldetik jokurinan, ez? Ia zein dan, gaur egun zalantzarik edo keskarik handizena gurasoen artien, irakasleen artien, zerretan gure gana datoz. Eta, jo, guri adibidez ez duzko horren beste komentan, online, ez, jokagarritasunen kontue, enogaz aldiren komunikatu bertatik eta bar, baina bai orduena, ez, adikzinoa, zemat ordu jolastu bierda bezan, noiz, hori dena, ez dakiz zuzenan ikusten duzun, igual zureine beste zalantza batzuk ez urbiltzen dira. Bai, claro, ni lehen hezkuntzako irakaslean zenez, ba, bideokoak como tal, ba, hirugarren, laugarren mailak hasten dira ja nabaritzen. Beraz, claro, gurasoek, oza, bideojokoak, oza, super, nik uste dut, basu interesgarriak direla eta bizualki oso azkar sartzen direla aurren begietan, eta gainera itzelezko oferta dago gaurko merkatuan. Beraz, gurasoak hasiera batean daukaten zalantzarik handiena da, ea jo, ezken nire aurrak, ezken bio bat jolasten dugu, ezken eskolatik etortzen da, eta nahi du, oza, Nintendo hartu nahi du, playarekin hasi nahi du jolasten, eta mugiko raskatzen dit, eta hasiera batean, zalantz hori da, baina geroz eta nagusiak egon ja, bosgarren, sigarren maila debatzera pasatzen direnean, gurasoak hasten dira konturatzen, benetan, fokoa jarri behar dugula online jokagarritasun horretan. Eta batzuk ere, kreditu txartelarena nabarmentzen duten. Ze batzutan ez dut ulertzen, zergaitik adibidez Fortnite jolasean, zergaitik aurrek urte betetzerako eskatzen duten oparia eskin berri bat erostea dela. Ja, ja, ez dakit beste bain batek beste galdera ematekon, ez dekarpen emat, bai. Bueno, ez dakit horan degi handiek ezan zatu gana ezen, egin laukat, bueno, zene bat, izbat, duagoa, baina, hori, jokoetan baino gehiago, eta, bueno, espatu dituzu, aldarkeria eta hori, batez ere izkuntzari kontuan, ikusten duna da, bai ez, prolestarra salduzun hori, horrelako jokek, imatut bera sarbidea, batez ere sare sozialetan, bat dakit ez, influencer partidak ikusteko, eta hori zabaltzen da, kriston mundua, non, hor bai ez duzula zer kontrolatzen zen, nik ikusi nuen, bera ez dakit prolestaz, pasat duzuna zena, ba, indarkeria dago, hil bat guzulako beste pertsonaren bat, baina, zintxiko ez dago beste horra, baina gero, bai, sare sozialetan ikuste duzunean beste, influencer horiek edo daki jokalari horiek hitz egiten eta hori ja, bai, ba, eskerrik asko. Bai. Ikustu gaina, denbora gehiago bat dutela, jolazten baina. Bai, hori da nik hasiera batean izan nuen zalantza. Esan dudan bezala, nik pentsatzen nuen aurrak, ba, internetera konektatzen zirela, lehenengo mugikorra izaten zutenean, hortik jokatzen zutela. Egia da, ba, Euskal Herri mailan errealitate guztiak ez direla berdinak, eta egongo direla leku batzuk non YouTube, Twitch eta horrelako lekuetara bideratzen diren, eta beste batzuk ba, bideokotara. Beraz, urte dut oso lotuta daudela, eta horregaitik esan dudan bezala, ba, aitorri gertatu zaiona ez gertatzeko, uste dut oso garrantzitsua dela guk informazio hori izatea aldu moduan, eta haiei pildoretan pizkanaka ematea. Guk mugikor bat, tablet bat ematen badiegu, sarbidea izango dute leku guztietara, YouTube, Twitch, edo zin bideojoko deskargatzera. Beraz, pentsatzen dut oso garrantzitsua dela, hau ematen badiogu guk heldu moduan hausnartzea eta pentsatzea, bale, zer nahi dut nire aurrak lehenengo jakitea? Jolasa nolakoa den? Berta, jolas horretara jolasten duten pertsonak nola aritzen diren?
jolasa ezagutzea. Beraz, nik nire ni uste dut nik egin dodana dela informazio hori eman, gero gurasoek baloratzeko eta haiek aukeratzeko ba zer egiten duten. Gero, egize da, gabiz hemen bideratzen gure begira dana joku violentoari edo kontrole bideratzenak apuro eta rakastatxunak, baina badagoela beste kategori bat, ez da, joko atseginek edo Holson Games honek. Alanda be, ez da belortzen hormez arrakazalde batetik zare sozialan bidez, influenzerran bidez eta bar, baina gurasoak be hortik segurunik ez da bezagutzen, ez da bezalako beste mota bateko jokuek dauzela ezagutzen. Horren ez dakiz eruzte zein zeleiken bidie hori irakusteko, esalako beste mundu edagoela bideo jokuen barruen nun igual joku atsegin hauek, erakargarzeko mintzat eta tabar existitzen ditzela. Osa, ez dakiz pauso monaldi zen hor... Nik beti esaten dut, bueno, ni eske galegatik, nik beti esaten dut berdina, dala informazio izatea, ezagutzea. Osea, nik uste dut, helduok beti ezagutu behar dugula realitate hori aurrak baino lehenago. Eta familia askotan gertatzen da, nik gurasokaz hitz egiten dudanean, ezken nire aurratorri izate esaten YouTube-en ikusi duela tarara, edo bideoko nola dela, ez zer da hori? Eta nire zan du, jo, oza, zuk hori ezagutu behar duzu lehenago, beraz, nik esaten dudana da, ba, gurasoei informazioa matea, oza, zuk pentsatzen badozu, hamar urterekin mugikorra emango diozula aurrari, bagian bederatzi, zortzi urte dituenean, hasi behar zara informatzen, hasi behar zara urnartzen, zertarako emango diozun, zintzuk diren helburuak, ba, gero bestela aurrak mugikorra kontsola ordenagailu hartuko duelako eta nerari gertatu zaion bezala ba talka egingo duelako. Hori da, informazioa jasotzea eta hausnartzea zertarako eta zer egingo duten dispositibo eta gehiago horregaz. Oso, ez gu hori da nintzen gara purut ez, zahetzen informazio hori izkantzen da izan hori da garrantzitsuna bai. Zen finen, ez eurek lehenengo interes hori ukitzi informetako eta hortik ezagutzeko ez. Ba, unai, eskerrik asko zure itxaldiz oso zu interesgarri zen da, gure txako bat ez bez, bideo horretik jotzen dugu lez bide berretik. Ba, hori eskerrik asko eta jaurrengo baten bideojokoak.info bueno, beste eskantza bat emoten duzkun edo eguneratzen doan, ez? Bideojokoen mundu azken finien behin da barriro aldatzen doan da. Eguneratzen da. Eta hori be gure aldetik jarraitzu inber dugu, ez? Bai, guraso moduen, edu moduen, ba, gure lana da hori jarraitzea. Bai. Hori eskerrik asko. Mi esker.